Bueno, gu askotiko Gimnaziarmikako Zubiberri klubeko seniorra gea. Eta bier temporadako lehenengo txapelketan parte hartu berdeu. Pelotekin egin berdeu, individuala eta txiki-txikietik hartu zen aparato bat da. Bergaran tokatzen zaku txapelketik atzaldez, eta beti otea atentzio puntu bat, baina goa hundisekin guez. Prest, Zulima Moro. Temporadako lehenengo kompetizio zen da, eta nerviosa gauden pixket, nire lehenengo atxizan individualak baina uste presente ondo horten da, ez? Bai. Nila denbora asko nago individuala egin, eta mentzatzen un pixket hobetertengo zitela, baina alare ondo horten.
Jardunean Ibone Retegi. Prest Elaia Errazki. Taldeko txandia zira, oingo honetan juvenilek eta konjuntuk egingo ditue, eta gero ja individuala zatire pasako geha. Hemen nahi gure gimnastak entrenatzen. Da maza da arukin inberdebe konjuntuak, da gero berriz individuala daude Ainara Ainizea Leire, da irurek peloten berdebe. Ontsuko dugu gure juvenilek, egiz ezan oso ondo indebe, faio txiki batzuk ondie, baina lehenengo fazizeteko neko montaje politxe ikusi da, da horrengo kampeonatuako entrenatzen segitzu tokatzea, da nivela goxe mantentzen zeiko dugu. Da orokorri oso musikie, da behan sekiten ez egiz, ariketi oso ondo ikusi da, así que gusta daude gure neskak, da gure bai.
Ainarok edo Ainara ontsa indula, oso ondartu dixo, baina lehenengo fazeko nerviosu pixke fakturi pasau eta urrena gobetzen jungo geha. Espero dut. Urren guina, gorda ego duzu. Zanik ez una kagona. Ustela ondo, osea, lantamentuek pixkikagai naizela, baina ustela ondo. Estela dana primera. Eskukin hartu ditu behintzat ez die junkankoa, ez dieroi. Da ez da aztu. Ustela, bueno, Dana ondo. Jazta, barreita jazta. ikusiko dugu. Hemen dauk edo beste kagona bat, asko zoeto jendaki, baina alare oso ondertzen dixo. Da urrena hobeto ingo, lasaxo jungoa, da hobeto preparautu, da lehenengo fazia eta ez da ez pasatzen. Baina pixka nerviozan egon, da horre konsekuentzik ekartzen da, baina bueno, sensazio honak ingau gala eta lehenengo fazia izateko eta ez da. Jardunean Laira Regillaga. Bueno, ez da egunik honena izena irizentzat. Azkenin lehenengo fazeko nervixuk eta bada txarroa pasau dixoe, baina behar badaki asko zoeto eta urrengun hobeto jungoa. Da, bueno, azkenin lantzamentuk eta gaizka
gaske erten arren, improvisa bindu da dantzi poliki ikusia mintzen. Amorro Mateo minutu terdixen eindeko landan erakutzi berri zetie da ez erdetzien nahi bezala, baina ondi badauke aukeri erremontatzeko da seguru onden gaula. Hori, usteik ez da horren. Jardunean Leire Elorza, Prest, Aintzane Gallego. Jardunean Aintzane Gallego.